Etxepare Institutuko zuzendaria, ze moduz? Ondo, zuzendari berria. Zuzendari berria, zema temporada? Bueno, hilabete eta piko, ez da hilabetetara iristen oraindik. Bueno, gure ikusentzule kontu gogoratuko dutenez, Miren Arzaiusekin hitz egiteko aukera izan genuelako, albiste etorri zanien, bera Parisera zijoala, bertan museo bat zuzentzeko, gonbitea eginda eta proposamen eginda, eta onelako norberaren profesioarekin lotutako onelako harribitxiak aurrien jarri ezkero, Miren be abenturara joan da, eta Etxepare Institutuan lekuko aldaketa egon da. Ibilizarete bizok, lanien azken urtien oso alkarren onduen. Bai, alaxe izan da, azken urte honetan ni aritu naiz kultur alorreko zuzendari lanetan, eta bere talde txiki horretan estuki lanean berarekin, ez? Aurretik ere ezagutzen nuen institutua, baina azken urte honetan bai Mirenekin egin dut bidea. Eta orain suertatu zait, edo gokitu zait lekuko hartzea, eta hortan gabiltza. Komunikazio ardura ere, izan zenuen Etxepare Institutuen, azkenien hori izango da, institutuaren zeregin garrantzitsuenetako bat bai. Komunikazioa hori, elerazi hemen egiten den lan hori, azkenien, euskara eta euskal kultura munduan zabaltzeko helburuz lanien dabilen institutu bat, danari galdetzen diogu berdine, aizpea etorri zenien, Miren etorri zenien orain zenbat ari mutur dituen, eta segurazki bakoitzak orain momentu honetan zaukarduru ardura daramaztulako, fokuak jarri behar dira, ez da? Bideak zehazteko apurtxuet. Bai, alaxea da. Zabalegia dalako? Hori da, mundua oso zabala da, kulturak adar asko ditu, eta disiplinak ere askotarikoak dira. Orduan, nahita nahi ez, bide bat edo proiektu zehatz bat eta izan behar du, burutzen dezun hori. Nire kasuan, Mirenek eta bideratu zuen plangintza bat, 2020 urte artekoa, eta hori izan da nik jaso dudana, eta orain martxa horretan jarraipena eman dio dana, ez? Hori da, azkenien berrirakurketa bat egin duzuelako, orain arteko oinarriak ontzat eman da, institutuaren oinarriak ontzat eman da, berrirakurketa bat egin zenuten, talde horrek, Mirenen zuzendaritzape horretan, pertainerako, noski urterako edo, urte bete bakarrik egon da, orduen hortxe geratu da proiektua eta zuk hori hartu duzu. Irakurtzen egon naiz, aurrekoen argian ere elkarrizketa luze bat eman zenuen. Lau helburu oinarri, ikusgarritasuna hobetzea, ze zaila be bai. Bai, zaila da, bai. Beste erakundekin koordinazioa, horri buruz ere hitz egingo dugu, hazkunde kualitatiboa, oso garrantzitsua be bai, eta kultur diplomaziaren eremua lantzi be bai, eta horretan ere ibiliko zarete, hasiko gara pixkanaka, orain arte urton zer daukazuen eskuartien, iazko balantzi eslan datorren, momentu honetan zein da Etxepareren lana? Bueno, momentu honetan eta ardatzoiek segituta, alde batetik koordinazio oso gauza importantea da, momentu honetan kultura sailarekin oso modu estuan lanean ari gera, neurri batean, gu bagera sail horren beste beso bat, nazio artekotzeko lan horretan. Orduan, horretan eta serio ari gera, pixka bat denak bide bera ardezan, eta irizpide aldetik eta denon lana batera aldera. Ikusgarritasuna aipatu duzu, eta, esango nuke, berez, 3 alor desberdinetan egiten du lan institutuak, ez? Eta, denetan bilatu behar da ikusgarritasuna noski, hori darako, guk daukagun mandatua, azken finean, eta, ez? Euskal kultura eta hizkuntza kanpora eramateak helburu hori du, ez? Ezagutaraztea, ez? Eta erakustea. Orduan, alde batetik daukagu euskararen irakaskuntza eta euskara hizkuntzaren alorra, beste alde batetik daukagu kulturaren sustapena bera, oso modu desberdinetan egiten dena, diru laguntzak, azokak, hauek ere sailarekin eta sektoreekin partekatuta, eta gero, ekimen zehatzak. Batzuk hemengo eragileekin eta lantzen ditugunak, edo gure babesa jasotzen dutenak, eta beste batzuk kanpoko eragileekin, ez? Bigarren horretan eta lantzen ari gera gauza berri batzuk eta ikusgarritasun gehiago lortze aldera. Eta, gero bada 3. hanka bat, gero eta indar gehiago hartzen ari dena, eta da kultur diplomazia deitzen diogun kontzeptu hori,
Eta hori ez dago asmatutako kontzeptu bat, inundik ere ez. Horrek garamatza Europako testu inguru zehaz batera, nun eta unik sarean parte hartzen dugun, beste Europako gainontzeko hizkuntza eta kultur institutuekin batera. Eta pozik gaude, ze bertan berezko toki bat eukitzea lortu dugu, ez kide elkartu gisa, ez garelako estatu baten ordezkari, baina hala ere lortu dugu partaidetza aktibo bat eta aulki bat, ez, mai horretan. Kide elkartu gisa, suposatzen dut hori guztia lortzen dela, eta honen guztiaren existentziaren oinarria dala, bestak beste, euskara daukagulako. Bai, euskara daukagulako, eta euskal kultura daukagulako, baita ere ez. Bai, bagera desberdinak zentzu horretan, eta euskara da zentzu horretan batez ere desberdintzen gaituen elementua, ez. Eta ikusmin aldetik ere, kanpoan eta begirada gure gana erakartzen duena baita ere. Guztiak alde hona eta alde txarra du, adierazi zenuen zeuk elkarrizketa horretan, azkenean mundu globalizatu baten mugitzen ari gara, kultura barraiatzen ari gara, hizkuntza barraiatzen ari gara, hizkuntza minorizatu bat denien. Esan zenuen bebai, horrek dakarren gero alde honarekin jendeak esaten duelako zer da hau. Eta benetan, euskara sortzen duzu, euskaraz bizizarete, posible da euskaraz hau guztia sortzia? Bai, neurri batean eta testu inguru zehaz horretan, hizkuntza minorizatuena, gutxituena, edo txikiena, edo ez hegemonikoak garenok behintzat, ez? Sortzen dugu familia berezi bat, baina familia horretan egia da euskara oso ondo kokatuta dagoela. Euskarak egin du bilbide bat urtetan, ez, hamarkadatan oso importantea, gizarteak bultzatu du hori neurri handi batean, erakundeak ere euren lana egin dute, eta hori askoren inbiria da, ez? Zentzu horretan badaukagu zer erakutsi. Guardia jetxi gabe beti ere, hori badakigu, ez da? Baina zentzu horretan eta askok eredu gisa hartzen gaituzte testu inguru horretan. Hortik kanpo, beti daukagu aldamenean hizkuntza hegemoniko bat, edo bi gure kasuan bezala eta munduan zer esanik ez. Orduan, non kokatzen zaren toki horren arabera, rol desberdina jokatzen duzu, baina jakin behar da pixka bat denetan eta azkenean lan hori egiten, ez? Joango gara, galdera zehatzetara, orain honekin filosofia global honekin amaitzeko filosofatzen gauzeta, nola ulertzen zuzeuk Etxepare Institutuko zuzendari moduen honen guztiaren garrantzia, esaten danien. Euskara eta euskal kultura munduan zehar erakutsi, barreiatu, edatu, zer gaitita garrantzitsua hau, jontasko galdetzen duelako. Eta zer gaitik ez etxien hobetu gauzak eta ez kanpora erakutsi, zer gaitita guztia garrantzitsua? Nola ulertzen zuzeuk? Bueno, etxeko lana egin beharra dago eta kasu honetan ez dago kigu guri zuzenean hor eragina izaten, ez? Baina egia da, gu bagarela beste zerbait, norbait eta zerbait desberdina, herri gisa, gure hizkuntza daukagu, gure kultur sorkuntza daukagu, gure garaiaren eta herriaren lekukotza ematen duen kultura hori, eta kultura batez ere da desberdintzen gaitun hori, gure identitatea eraikitzen duen hori. Orduan hori ezin digu inorrek kendu eta ezin du izan beste inorren, ez luke izan behar beste inorren berdina. Berdintzeko joera olatu handiarren aurka egin behar degulan, ez? Hori da behar bada erronka handina, horri eustea, ze alaxe da. Etxean bizigera egoera horretan eta mundua atera ezkero gehiago. Orduan ikusten dut hori, desberdintzen gaituen hori da kultura eta harrotasunez defendatu behar dugu eta erakutsi behar dugu munduan. Munduan gaudelako. Eta gaur egun munduan bizigarelako, bestin munduen bizigara gaur egun. Enbajadoreak aurkitu beharko dira, horretarako, ze zaila den hau dana. Proiektuak interesatzen zaizkizuenak suposatzen dut aurkitu beharko dituzue. Diru laguntzena gustatu zait, irakurrita, zuek ez duzue proiektu bat abiatzen zuen diru laguntzarekin dauden artistak eta sortzaileak ikusi, eta hiei lagundu, diruz, esate baterako, bidaiak egiten edo dena delakoa. Euren sorkuntzan eraginik izan barik. Bai, neurri baten bai, hoi bada hildo bat, ez? Bueno, esan eko nuke aldez horretik, dano garala enbaixadore, ezta? Zu kanpoa zoazen seguru nagoziala euskal kulturaren enbaixadore, eta bazera, eta lan bat egiten duzu horren alde, ez? Danok egiten dugu. Baina gero batzuk, egokitze zaigu beste lan horren, beste alderdi zehatz batzuk eta jorratzea. Sortzailei eta artistei zer esanik ez. Horiek bai lekukotza oso importante bat daramate mundura, ez.
Eta gero gaude gu bezalako erakundeak, nunetak testu inguru batzutan, bagea ordezkariak eta hotza daukagu erakunde hori garen aldetik. Sortzaileen kasuan, bai, lan ildotako bat diru laguntza dira, eta horietan eta egiten dena da, eurak batez ere mugikortasuna sustatzen duten diru laguntzak dira, alor guztiak eta hartzen ditu, arte eszenikoak, musika, arte plastikoak, enfin denak. Eta, helburua da, babes pitin bat ematea kanpora joan daitezen. Kaso horretan eurak egiten dute bidea eta guk babesa baino ez dugu eskaintzen. Itzulpengintzarako beste laguntza batzuk ere badaude. Eta gainera azoketara eta foro profesionaletara joateko beste diru laguntza lerro bat. Bigarren horrekin lotuta, lehen aipatzen izun azoketara eta joateko lan horretan ere badugula partaidetza, sailarekin eta sektorekin koordinazioan. Hor, lanak eta banatuta dauzkagu gure artean, eta horretan eta helburua da hemengo enpresa eta sortzaileak eta kanpoan eta erakusteko saltzeko daukaten horiek eduki dezaten toki hori erakusteko, hori errestea. Eta azkenik badira guk sustatutako produkzioak, lehen esaten izun, hemengo eragileen nazioartekotzeko proiektuak aldan neurrian babesten ditugu baita ere, eta beste batzutan gugea hori sustatzen dugunak. Eta horretan, bai, ez da erresa izaten, batzutan eta aukeratzea, baina normalean gu ez goaz bakarrekin ora, ze erokeria bat litzateke. Beti elkartuko gera, kanpoko eragile batekin, erakunde batekin, jaialdi batekin. Haiek, eta, orokorki Euskal Leioa deitzen diogun hori sortzea da gure helburua, eta, tokian tokiko baldintzak edo ezaugarriak edo irizpideak erabiltzen dituzte. Orduan guk egiten dugu moldaketa lan hori, ez? Baina batez ere zubilana da gure lana. Esan dugu, sortzaileen lan hori erakusten, kulturarekin sor daitezkeen aukera enpresarialak edo industriari auspoa emoten, irakaspenak eta irakasle lanak sustatzen eta zeuek sortzen dituzuen bekak eta euskararen irakaspenari buruzko sortu dituzuen irakurtzen egon nahi 38 edo buruz nabile, gero itzengo dugu horreri buruz. Orduan, lan hildo asko, momentu baten esaten duzue bai beti aliketa nitzenak izan nahi dugu, aliketa jende gehien sartzea ona, oso zaila da hori egitea, eta gertutasunean ere, hori ja zeure sentsazio bata, gertutasunean ere hobetu beharko genuke. Bai, alaxe da, zeguk azkenen gure lana neurri handi baten zerbitzu bada, ez? Iruditzen zaineri, euskara eta euskara lorreko agenteekiko eta eragileekiko eta euskal kultura sortzen dutenekiko. Nik oraintxe hasi berria naiz eta oraindik ez dut denborik izan, ez? Hainbeste, espero dut izango dudala. Gainera nik utzitako kultur zuzendaritzaren ardura oraindik ere bete gabe dago, hortan gabiltza. Baina denbora pixka bat pasatzen denean, iruditzen zait bai dela personalki egin beharko nuken eta egin nahi dudan lan bat, ez? Gertu, eragile eta sortzaile horien gandik gertu egotea, ez da lehendik etzanik egiten. Baina beti gauza hauek eta freskatu egin behar dira eta iruditzen zait momentu politia dela berriz ere gure helburuak eta gure egiteko moduak eta gure egitasmo zehatzak pixka bat eta birpentsatzeko. Eta hortarako egongo naiz, denbora pixka bat daukadanean, hasierako fase hau pasatakoan, eta hori ekarri nahiko nukenik hurbiltasun puntu hori, ez? Bakoitzak bere egiteko era ere jarri beharko duelako, eta momentu baten esan duzunien, bai, gerturatu eta azaldu eta hau guztia jendeari helarazi bai, sekulako lana da egiten duzuena, zabala, askotan zehaztie oso zaila izaten dana. Lan asko daukazue, eskuartien. Bai, eta batzutan esaten digute, ez dakigu oso ondo etxapari zer dan, ez? Eta nik erantzuten diet, egiten duguna nahikoa anitza da, eta luze xamarra azaltzen. Orduan, normalki euskera eta euskal kultura zabaltze horrekin, gelditzen geha definizio gisa, baina egia da gero letra txikira jetxita hildo asko daudela, ez? Helburua da horietan eta gehiago egitea, baina behar bada batez ere hobeto egitea, albalin badego hobeto hornituta eta proiektu hori defendatzea. Eta segurazki egun batetik bestera egiten ez den lana da,
argi dago, Etxepare sortzen danien danan galdera dalako zergaitik, zertarako dago, bai, euskara eta euskal kultura munduen edatzeko, bale, eta badakizu, zure lagunek direlako batzuk badoazela, kontzertua eskaintzen New Yorkera esate baterako. Baina gero hor, lanien, zabiltzate, urte batzuk pasatu dira, eta besteak beste kontatzen zenidan lehen, gainetik, badago hor diplomazia sare bat, onelako instituto sare bat, Europan, eta horre presentzia izan da euskarak, guztiok irabaziko dugula suposatzen dut. Bai. Gauk bebai, erabide moduen, dozein pertsonak euskeraz lanien dabilena eta herriak berak suposatzen dut. Bai, eta batez ere interlokuzio, bueno, kasu honetan erakundeen arteko interlokuzio horretan partaide izatea bada importantea. Kasu honetan, Eunikeko Bruselako klasterreko kidegeak, elkartua, gure helburua da Eunik Global eta pixka bat mundu mailako erakundean eta muturra sartzea baita ere, hortan albalima dugu, hortan segituko dugu lanean. Ze, holako tokitan, kulturaren ordezkari gisa, iruditzen zaigu eduki behar degula ulki bat mai horretan, ez? Eta merezi degula, eta, lor daitekeela. Orduan, beste institutuen parean jarri nahiko genduke gure burua, ez? Konplexurik gabe, askoz ere txikiagoa gea, eta berriagoak, eta guzti hori, baino, eta ez gara inozoak, baina bai pentsatzen dugu zergatik ez, buruz buru aritu behar dugula beste institutuekin. Aurtengo nobedadetako bat, ze izango da, irakaspena, apur bat zegoen ardura hartuko duzuela leku askotan. Bai, irakaspen aldetik, euskararen eta euskal kulturaren irakaskuntza unibertsitateen sarean garatzen da. Sare hori jaso zuen Etxeparek sortu zanean, eta hor Mari Jose Olaziregi euskarako alorreko zuzendaria zanak, formazioaz bat eman zion eta bide hori jarraitu dugu, ez? Hori izan zen pixka bat, aizpea honak zuzendu zuenean institutuak hildo potentetako bat, eta hori mantentzen da. Hori eta katedrak. Momentu honetan 35 irakurle eta 8 katedra daude munduan. Baina aurten nobedadea da euskara munduan programa hartuko degula gurean. Euskara munduan programa orain arte AB erakundearen menpe zegoen, han sortu zen, eta helburu du euskal etxe desberdinetan ematen diren euskara eskolak sustatzea eta bermatzea. Orduan, horrek esan nahi du, ia 80 euskal etxeetan euskara ematen danez, sare hori eta sare horren kudeaketa gure bulegora pasako dala, dagozkion baliabidekin batera, eta oso pozik gaude, ze diaspora berez ez da definizioz gure helmuga zuzena, badagoelako kanpo harremanetan, hortaz arduratzen den zuzendaritza bat eta guzti hori, baina noski harremanak baditugu, ez, euskal etxeekin eta, baina ez formalak. Niretzako interesgarria da gugean hori eta egiten duguna baita ere euskal etxeetatik eta kanpoko komunitate horretatik gertugo sentitzea eta elkar hobeto ezagutzea, beraz, lana atorkigu, baina pozik gaude. Gertu egon, presente egon, eta esaten zabiltzena, munduko hainbat lekutan euskara ikasteko aukera izango da? Euskaldunak direnak edo euskal jatorria dutenak, eta beste edozein jentzat hori ikaragarria da, bai? Bai, ala da. Eta unibertsitateetan ere berdin da. Horrela izaten da, gehienak eta kanpotarrak izaten dira. Nobedadeetako bat, 2018an, eta urtea ondino falta da, amaitzeko. Urtea amaituta zer lortu nahiko litzateke Etxeparetik? Urtea hau amaituta. 2018 honetarako. Nik nahiko nuke, taldea egonkortuko dugu, orain kultura lorreko zuzendaria datorkigunen. Nik nahiko nuke hildo guztietan albaldin bada errepaso bat egin, partekatu gure helburuak, garbira pasa, han bat gauza, irizpideak finkatu batez ere, eta hurbiltasunetik lan egin gure bidaidez, kasi gu gera euren bidaidez, sortzaile eta zetari garenean, ez? Batez ere hoiekin, esango nuke. Irizpideak finkatzen ezinbestekoa dan lana, danontzat, Eta gero koordinazioa baita ere, ez? Badago beste lan hildo bat, beste erakunde batzuekin. Ezinbestekoa zuentzat? Bai, ezinbestekoa, eta badira proiektuak, eta behar bada datorren urtean loratuko diran proiektuak dira, baina bai foru aldundiekin harremanetan eta gabiltza, egiten dugun hori batzutan, loditu behar balin bada, edo indarrak batu behar balin badira, eurekin batera diseinatzeko eta egiteko gauzak, ez? Eta zorionez, gero finanziazio
pribatuan ere hasita gaude eta ez diogu uko egiten, ez da ere. 2020 jarri da zuen bai, beste mugarri bat, hasierako lantalde horretan, irizpideak finkatzen hasi zinetenien pertain labur bat markatzerakoen, pertainera, nora iritsi nahi duzue? Pertainera, nik usten dut, gauden hildoan, gauzak, modu ordenatuan eta txukun eta jendearekin eta beste erakundekin koordinazioan eta kontaktuan egiten balin badugu, asko irabazi dugu. Berdina eginda, baliabide berdinekin. Eta aurrera begira, pitin bat horiek eta zabaltzeko aukera aukitzea, ez da? Hori izango litzateke duna. Eta lan egiteko gogoz eta indarrez, miren esaten zigunez, esku oso honetan geratu da, institutuaren zuzendaritza, gogo eta indar hori izan da, suposatzen dut, Irene lan egiteko eta epe luztera bebai, bestelako emaitzak lortzeko helburuz bebai. Bai, nik usten dut... Hau azkenin karrera luzie da, ez da maitzen inoiz. Alaxe da. Eta pentsatzen dut, hemen gauza bat dauka alde lan honek, eta da mundua zabala dela eta normalki bide berriak eta urratzen dituzula, ez? Eta bideak ez dira sekula amaitzen. Eta normalki kontaktu batek beste bat dakar, eta beste bat, eta beste bat, eta beste bat. Orduan pentsatzen dut, horrekin eta ari gara sare berri bat, eguntzen neurri batean, eta pentsatu nahi dut, sare hori egonkortuko dela baita ere, eta onura hori etxera ekarriko degula eta denon zerbitzura jarri. Bai, momentu baten zuen logoetako bat bai, mundua apurtxuet euskaldundu eta gau bai apurtxuet munduan jarri, mapan jarri egiten duguna eta hemen sortzen duguna. Web horrian sartu eta ikusten dudalako etxepare ez dagoen buruzko informazioa, Euskara Kultura Unibertsitate Sarea, albisteak, agenda deialdiak, argitalpenak, baliabideak, horri buruz galdera bat zegoen, bakoitzari buruz, nola laburbildu lan dana. Nola laburbildu momentu honetan erakusten duzuena bai, gonbidatu etxekuek, sartzen web horrire, hementxe da, Unibertsitate Sarea, irakurletzat, katedrak, esate baterako arko neongo zarete, Flandriarekin elkarlana, denetarik dago hemen? Bai, denetarik dago, ez. Luze izango ditzateke bana dena saltzea, baina adibidez, badira, Flandria aipatu duzu, badira kokapen geografiko batzuk, momentu honetan gure planaren arabera, eta gure plana beti ere, beste estrategia batzun arabera ere aldatzen da eta moldatzen da, Basque Country estrategia esate baterako. Hor, badira herri batzuk guretzako esanguratsuak diranak, identifikatuta daudenak guretzako hainbat lan egiteko, bat Flandria izan daiteke, Eskozia bestetik, Quebec bestetik, horietan denetan martxan ditugu honezkero proiektu zehatzak eta web horriaren bitartez eta bestela kontatuko izkitzeko. Besan duguna, momentu honetan irizpide berriak eta leku hartzen edanok, oso ondo ezagutzen duzuen arren non zaudeten, eta lan egiteko gugo hori, euskara eta euskal kultura munduan zeharra zabaltzeko helburuz. Irene Bastatan etorri beharko zara. Etorriko naiz. Laburtxu geratu zaigu hau eta pasatzen da, galdera erantzunak eta erantzun argi eta garbizek entzune, gustora goten garelako gaube bai. Gustora etorriko naiz berriz. Hartu diogu, bidea, eta urrengoen zebrezain egongo gara, sorte hon bideen asko gozatu, lan asko egingo duzula badakigu, egin beharko, honi guztiari forma goten, eta gozatu bai lana ederra dalako, inguratzen zareten jendi eta sortzen duzen energia bikaina dalako. Irene Larraza, mila esker. Zuei.